Euskaraldia egitasmo interesgarria da hizkuntza ohiturak astintzeko, une eta toki berriak sortu eta erabilera sustatzeko. Aintzinko edizioan, norbanakoaren parte hartzea sustatzen zen eta oraingoan berriz denda, elkarte eta entitate ezberdinen parte hartzea eskatzen da. Horregatik musika eskolak parte hartzea erabaki du. Eskolan batez ere euskaraz funtzionatzen dugu. Klaseak euskaraz ematen dire eta hizkuntza nagusia euskara da. Bino bai egia da, irakasleen bileratan ere, naiz eta euskaraz egin, orokorrin, bakoitzak ere bere hizkuntza naturalera edo ama hizkuntzara titzen duela, eta batzuk euskaldun zaharrak gara irakasleen artean, beste batzuk euskaldun berriak. Eta batzutan irakasleen arteko komunikazio ere gaztelerak badu bere presentzia, eta harigune nagusi bat izan da irakasleen arteko komunikazioa eta bilera horiek, erabat euskaraz izatea. Hori izango litzake gure erronka nagusia. Eta gero baita ere izaten da batzutan zenbait batez ere ikasle heldurekin, kanpoko ohiturengatik edo gaztelerak ere bere presentzia duela, eta bertza harigune bat ikasle heldu horiekin, klase guztiak euskaraz izatea. Espero dugu gure gainen hartu dugun erronka hau, edo martxan jarriko dugun ariketa hau, euskaraldiarekin, gure harigune honeri esker, irakasleon arteko komunikazio guztia, behingoz euskaraz izatea, eta bere fruituak ematea. Gure aldetik, Bortziritako enpresa, erakunde eta elkarteak euskaraldian parte hartzera animatu nahi dugu, eta batez ere erakunde publikoak. Bada zeregina euskaraz bizitzea posible izan dadin.